Mutiko txikitan lineako arresoan autobusara hartzen zueko oroitzapena zetorkio. Urtean behin biten ikandetako galtza, moz eta zapata gogor baina lustrazo jantzi eta irira abiatzen ziren. Egun berezia izaten zen. Lehiatira dardar soinua egiten zuen motoraren eraginez. Zirrikituetatik haizea sartzen zen, penalare Joseba hor jartzen zen. Herri eta jende berriak ikusi nahi izaten zituen eskurako zulotik irten eta amak ogitarteko gozoa prestatzen zituen bideako. Txoferak mikrofonotik agurtu zituen bidaiariak eta arrankatu egin zuen. Autobusa adin eta kolore guztirako pertsonez erdi betei zioan. Zenbait kale ibili ondoen West-Sydneyko autobidea hartu zuen eta laster azan utzi zuen Nueva York. Zaberen gainean besoz estari zeraman poltsa usa. Lehiatiretan gaua bezik ez zen ikusten eta begiak itxi zituen. Gurpil bate itzuia bezala zetoizkuen Katerinaren hitzak, gaur 10:00. Ez zuen bidea haren zergaitietan pentsatu nahi. Noren eskuetan zegoen patua, paturik baldin bazen, bereren, egun batzuk lehenago bere bizitza ez zuen ikarraldeei. Orain zirri zuratzen zioten egunerokotasuna. Zabaldu egin zituen begiak. Bidaiarien aurpegiak ez zen bereizten iluntasuna. Gaua. Begiak itxi eta pentsatzen jarri zen. Laster eguna argituko du ezkurran. Ama pauso isilez sukaldera joanen da. Leihotik eguraldia sumatu eta sua piztuko du. Aitak behiak jeitziko ditu eta esne pertza mukururaino beterik igoko ditu eskailera. Gozal garaian egunean zehar egin beharreko lanez mintzatuko dira. Eta agian amak, gure mutikoa nola ote dabil, esanen du. Ez larritu emakumea, ura ez da galduko ez. Bere gustuz sartu zen saltxan eta pardel ederra jaso zuen. Besteak bezala ibili balitz, ez izan horren gogorra patxi. Ikasiko du bai mundu honean dago ikasteko. Martineneko gaztea ere estudiotan aritu zen Iruñan, baina ura listo izaki, ura etzen politiketan sartu, eta orain lanpostu ederrarekin dago diputazioan. Jornal handia irabaziz. Gureak berriz, deus ez, 0. Isil zaitez patxi. Semea zintzua da, eta ez da galduko. Franco hildaginean itzuliko zaigu. Lanean ari da, eta ez da gutxi. Aita kopetilun egonen da. Bihotzeko inazeak kanporatzen utzi gabe edo gogor itxura estali naiz, eta ama beratxagiaki gehixeago eskeniko dio. Mieltxori esan beharko diogu bere anaiari karta egin diezaion. Orain dela hilabete pare bat hartu genuen mutikoarena, eta oraindik ez diogu arraposturik eman. Izan ere, hau komeria, izkiriatzen ez jakitea. Aldiro erregutan ibili behar. Mieltxok pozik eginen dio berriz ere karta emakumea. Donostiatik heldu den hurrengo aldian neronek esanen diot. Zerregitzerako etorriko omen da. Eta aitak maiz aipatu errepikatuko du. Hau familia gurea, 4 seme-alaba eta Laura kanpoan. Inorrez baserri lanetan laguntzeko. Maria Moja, Mieltxo Donostian. Tomas Frantzian basoan, eta gure mutiko txikia ezbeharrez Ameriketan. Umeak hazi eta nekeak bizi, egia handia. Ez zaitez kexa batxi, denak zintzoak eta langileak dira. Eta gainera osasun ona dute. Hoiek dira printzipalenak. Urrengo txekorra azaltzen dugunean, dirua bidaliko diogu Josebari. Hitzekin bukatuko dut. Aita gosaria eta amak erantzunik gabe, baina pozez bere lanetan segituko dut.